Gaur berriz ere zuei guztioi gonbidapen bat luzatu nahi dizuet. Badakizutenez, larunbat honetan, 22an, Bilboko kaleetan manifestazio nazional bat burutuko dugu. Eta gonbidapen berezitu bat egin nahi dizuet guztiei. Orain dela 50 urte, 3 greba orokor egin zituen Euskal Herriak fusilamenduen kontra. Oraingo honetan gurekin egongo dira fusilatu haien sendiak. Eta uste du merezi dula Bilbon egotea besteak beste gauza askorengatik. Baina bat beraiekiko errespetua eta rekonozimendua adierazteko. Gurekin egongo dira eta eskatu nahi dizuet guztiak Bilbon gurekin egotea beraiekiko errespetua eta onespena adierazteko. Ez da izango nostalgia ariketa bat, izango da gogorapen ariketa bat eta baita ere etorkizunari begira esperantzaren aldeko apustu bat. Horregatik gonbidatu nahi dizuet guztiei gurekin egoteko Bilbon datorren larunbatean.